Pantailan klikatu eta filma hasi da. Sirena bat entzuten da eta gelan irakasle bat mahaia jotzen ikasleak isilarazteko. Kaneseko urrezko maskorraren ikurra. Ikasleak irakasleari galderak egiten. Andre Lemur. Ikasleak elkarrekin haserre. Un film de Laurent Cantet. Ikasleak patioan. Librement adapté du roman de François Boguedo. Irakasleak irakasle gelan eztabaidatzen. Andre Lemur. Unairen sasoikoak dira ikasleak. Komutatzen dut mugikorrera lehenengo aldiz mezu bat bidali zidan eguna. Ura poza. Hilabeteetan zedar bialtzen nizkionnik mezuak berari. Mezu arruntak, abizuak ematen eta. Halak orduan iritsiko naiz, bestelak orduan errepasatuko dugu lezioa. Berak jaso bai, egiten zituen, baina erantzunik ez. Azkenean erantzun zidan arte. Mezuaren edukiak ez du garantzirik. Ados edo antxe egongo naiz, esaldien antzekoa zen. Baina mezua jasotzea, bera benetan importantea izan zen niretzat.